Gurekin batera, David Fernández dago, David Fernández ezagutzen duzue, baina bera da, Kupeko parlamentaria, Katalunian, noski, eta horrez gain, bera ere bada, ba, mila lubakitan kide eta laguna, oso laguna. Alde horretatik, esan behar dugu, ba, berarekin batera, Kataluniako prozesuari buruz hitz egin nahi genuela, berak guri ikasgai asko eman behar digulako, hori uste dugu, eta saiatu gara ikasgai horiek guztiak biltzen, ez. Eta alde batetik, berak horrela kontatuta, ikasi dugu, erabakitzeko eskubidearen alde, dauden alderdi politikoen arteko ekintza batasuna oso garrantzitsua dela, prozesuak aurrera egin dezan. Beste alde batetik ere, bere eskutik ikasi dugun beste gauza bat, izan da, instituzioak gaur egun egon daitezkela estatuarekiko menpekotasunean, baina kapazak izan gaitezkela iraultzeko eta insubordinazio demokratikoaren mesedetan jartzeko. Hortarako, gehiengo sozial berriak eta akordio politiko nahikoak lortzen baldin baditugu. Baina batez ere, Kataluniako prozesutik ekarri duguna eta ikasten ari garena, bada gizarte zibilaren protagonismoaren garrantzia. Ezinbestekoa dela, alegia, herritarrak antolatzea eta aktiboki jokatzea prozesuaren alde. Beraiek protagonista direlako, beraiek motorra direlako eta beraien urratsik gabe ezinezkoa delako aurrera egitea. Prozesu, beraien prozesua, Kataluniako prozesuaren oinarri eta motor nagusia bada zalantzarik gabe herritarren indarra, gizarte zibil antolatu hori. Eta guk gauza bera egin nahi dugu hemen Euskal Herrian. Hortarako planteatzen duguna da, hain zuzen ere, urratsik egiten hasi behar dugula. Eta lehenengo urratsa, datorre martxoaren 7an Beken izango da. 10.000 urrats behar ditugu. 10.000 urrats eskatzen dizkiegu Euskal Herritarrei, 10.000 konpromiso, prozesu hau, erabakitzeko eskubidearen aldeko prozesu hau, martxan jartzeko. Herri bat zutik nahi dugu, hori da bilatzen duguna, hori da Beken ikusiko duguna, eta horrekin batera herri bat urratsak egiten. Eta hori, Katalunian egiten ari dira, benetan eredugarri izaten ari da bertan nola egiten ari diren gauzak, eta guk hemen gauzak antzera egin nahiko genituzke. Eta hori da gure gonbidapena, hori da gure deialdia, hola egiteko datorren martxoaren 7an Beken. Es obvio que al final la fuerza del río la componen 100.000 gotas, ¿no? Y que la mejor garantía en Euskal Herria y en los países catalanes, y eso también es ampliamente compartido, no la única, pero sí la mejor, es la gente. Y es la ciudadanía y es una activación social, popular y democrática. Y desde esa perspectiva, pues, y como es obvio, pues Euskal Herria Bildu tiene, ¿no?, todo el apoyo de las candidaturas de Unidad Popular y de la izquierda independentista catalana, entre otros, para la próxima cita del 7 de marzo en el Bildu Exhibition Center.